Beno, artikuluak dagoeneko baldin badaude, 3 modutan hobetu daitezke. Lehenik eta izango litzateke, dagoen informazioa zuzentzea, bai benetako informazioa den ikusita gero, datu estadistikoak aldatu da dira, herri baten biztanle kopurua, antzeko datuak, alkatea edo, eta beste modu bat izango litzake dauden akats ortografikoak zuzentzea. Beste modu orokor bat izango litzake hobetzeko, zirriborroak diren artikuluak zabaltzea, informazio gehiago jartzea. Eta azkenik, hirugarrengo modua izango litzateke, wikitzeko dauden, hau da, wiki formatua, Wikipediak erabiltzen duen formatua jartzeko dauden artikuluetan lana egitea. Adibidez, kasu honetan daukagu artikulu bat, Ekorebiduo, hartu dugun ausazko aurreneko artikulua, wikitzeko zegoena, eta ikusten dugu ez daukala inungo loturarik beste inungo horrira, ez datentzako, ez enpresen izenentzako, eta egingo duguna da, momentu batean aldatu, ikusteko adibidez, hemen agertzen den nanometro datu hori, erlazionatzeko nanometro artikulua, artikulu honetan agertzen den NM hitzekin. Hortarako, nahikoa da goian aldatu sakatuta, bilatzea guri interesatzen zaigun katea, eta kate hortan Wikipediak berak daukan formatua aplikatzea artikuluentzako. Modu honetan lortuko genuke, hemendik aurrera, artikulu honetan NM-ko agertzen den hortan nanometro artikulura lotzea. Orain ikusten da, klikatuz gero, joan ginatekela benetako artikulua. Aipatu bezala, beste modutakoa da, existitzenen artikulu batean akats ortografikoak zuzentzea. Adibidez, hartu gara Julen Lekuonaren artikulura eta ikusi dezakegu hemen nola agertzen den gipuzkeraz idatzia zanean eta urrundu atxerekin agertzen den. Horiek konpontzeko, goian aldatu sakatuta, editorea agertuko da hemen azpian, eta bertan, Xuxenen plugin erabilita Firefox nabigatzailean, ikusten dugu azpimarratuak agertzen dira suave, eta bertan, zanean, eta bai urrundu agertzen zaizkigu markatuak hitz ez egokiak bezala. Orduan, momentu batean zuzendu egingo ditugu, eta ondo artikulua hobeto egingo dugu. Munduaren aurrean izongia zaundu, baldin gure zainetan odolik badegu, euskaldunok euskera hitz egin behar bedu. Modu simple honetan ere, Wikipedia osatzen joango ginake eta artikuluak kalidade hobea izango lukete. Existitzen diren artikuluak hartu, zirriborro moduan dauden artikuluak eta informazio gehigarria jarri artikulu osatzeko asmoz, irudiak edo datu estadistiko berriak edo dena delakoa. Eta gainera artikuluak osatzeko eta hobetzeko asmoz, hainbat wiki proiektu egiten dira, hau da, azteko wiki proiektua edo hilateko wiki proiektua, azken finean hartzen da artikulu kategoria bat, herrialdeak, Euskal Herriko herriak, natura, zientzia, eta saiatzen da horren inguruan ahalik eta artikulu osatuenak egiten. Esforzatzen da, indar guztia metatzen da, hainbat pertsona metatzen dute indarrak artikulu horiek hobetzeko.